Hombre, hileko enziklon inguruko tailer bat edikon pertsona bat ja badako errokorroko bat, bere burun, hori bai. Baino gehienetan susmoak daude, ez? Nik esan deten bezala, ni lehen sentitzen nintzen bezala, ni dare gauzak hemen ez dietenak enkajatzen. Osea, hauze bada pribatu, hauze bada izkutatutako gauza bat, ez? Zeba ez egoiten publiko, ez ematen digu lotxa, ez? Odola erakustea, harreman sexualakin baita lotuta. Orduan, jendea, nire helburua izaten da, jendea konturatzea honek dauken magnitudetaz, ekologian, politikan, ekonomian, gizartean, harremanetan, denan dauken eragine, nola harremanetan gauden horrekin etengabe, eta jendea bai ateratzen dara esaten, ostia, bai eda, hau zebait otxoa da. Eta oso isilarazia izan dena. Total, eta da oraindik ere. Osa, nerabekin eta menarkian dauden gaztetxokin lan egiten detenen, horre ikusten duzu, oraindik handala tabu bat oso potentea eta daukula zama bat ikaragarri, ez?